Aupa, Matixa! Aupa, Pepito! Arratsaldeon, Barañai! Zer modu zaudete, ondo? Oso ondo, Matixa, ez didazu sinetxiko, baina txirri estudiosoa trenean igota betorri dago. Badakit. Eta mirri kaskajo biurria ere bai. Jope, kuadrilla polita osatzen dute txiribiton hermosoarekin. Bai. Ai, ama. Kaixo, Pepillo, ni ere trenean etorri nahi zenekin, bai. Eta? Ba, txiribiton hermosoaren kuadrillakoa izan nahi dut. Zer? Ez da pentsatu ere. Zu oso itxusia zara. Eta gainera txartela ordaindu gabe etorri zara trenean. Gainera, ospa, ala, kanpora, mendik. Kanpora. Badira zuekin jolasten uzten, kabreatu egingo nahi. Bueno, tira. Datozera lehen bailen tulante nagusia kotxo fantasmari hemen agertu baino lehen berriz. Hori da, aurrera, txirri, mirri, eta... Txiribito! Kaixo, Barañai! Iritsi gara azkenian! Aliron, mirri kampeon! Aixoe, txintxo, saudete denok hor jarrita, Ba, kontu zibili, Tarteka barra bezkeriaren bat egitean oso komenigarria baita! Kaixo, txiribiton, hobe duzu argibiltzea, Wolf fantasma, 8 fantasma ikaragarri horiz, inguruan dabileta zugandi galdezka, Adiós, Mr. Wolf eraso bizian, Berri ziok, atera den osapiak, eta kanta eder batez, agurtuko dugu babo hori, 8 basa pizte tantolapik hori, txiribitoren partez. Xapi, Soria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri, txiribitonekin beti, huilanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera.
zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun berak apurtu, goxoxena nahi bat dugun berak okertu. Inongo gerrasirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapi zuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera. Adizkide agurgarriak, denok badakizue sekulako talentua dudalanik jolas divertigarriak sortzeko, ezta? Esan, esparru horretan Euskal Herriak, meritu handia zordin diri. Badira, dagoneko klasiko bihurtu diren jolasak, zapiñoarena, gorde-gordeka, haizue, hoiet denak nik asmatuak dira. Mil esker. Eta pentsatuko duzue, baina nire talentua agortzena, ez da gutxiago ere. Ara, gaur hemen Barañinen, zuzenean eta esklusiban, urrats berri bat eman, eta jolas berri divertigarri bat aurkeztuko dizue. Txito itxua. Mil esker, zuen entusiasmoagatik. Pentsatzen egungo zarete, eta zer behar da txito itxuaren jolas hortan parte hartzeko? Esango dizuet, batetik, txito itxuarena egingo duen adiskide bat, eta bestetik, adiskide hori itxutuko duen estalkia. Tan! Haha! Hemen dugu, itxutzeko estalkia, beraz falta den gauza bakarra da, adiskide txitoa. Mil esker. Pelaz txirri, begira, Aitor lokartu egin du. Eta Jennifer ere bai. Sekulako plastamari galanta, txero, Ago isil. Dena lokartzen ditu, dena. Ago isildik, mirri. Jolas berri digerti barri bat asmatu dia. Apuntatzea laiz? Apuntatuko naiz? Seguro? Zaiba, apuntatuko naiz? Seguro babukeria galanta dela, Baina ni Rindiana Jones baino ausartago naizenez, apuntatu egingo naiz. Ondo da, orduan ni izango naiz ieslaria eta izango aiz txito itxua. Ni pentsar. Hobe beste
oia lokaren bat aukeratzen badiegu. Ba, tira, Xente akaso. baterako, Txiribiton! Txiribiton! Izugarrizko idea zorragarria izan diat. Ideia espektakularra. Mira, txirri eta biok, ieslariak izango gaituk. Eta txito itxua. Txiribiton, itxuzia ez, itxua. Txito itxua. Bum. Oxe, Ale, bamolio. Berriketa gutxiago. Pepito! ¡Ea, Pepillo! Bueno. Kaixo. Kaixo. Zer, Txiribiton? Berriz ere txito itxuaren tontakeria horrekin tabarra ematen? Jakina, eta orain txito itxuarena egingo duen kokolo baten bila zaudete. Bai. Kokoloa! Matisa! Matisa! Ez dago eskubiderik. Bai, noski gogoa dudala zurekin jolasteko. Estupendamente. Orduan, izango aiz, txito itxua. Ez. Ni otxoa naiz. Naiz txitoa, otxoa. Ondo da, Txiribiton, ondo da. Zurekin jolastuko naiz, ni txito itxua izango naiz, eta zu harrapatuko zaitut. Aupa, oso ondo. Ondo da, Txiribiton. Txito itxua. Ondo ez Txito dezan ezer itxua. ikusi. Txito itxua. Txito itxua. Eta orain, harrapaketan, Ea inor harrapatzen duzun, Hola, Primera. Denon artean. Bat, Bi. Eta hiru. Kaixo, eta nor zarazu? Bueno, geltokiko tiporik guapoena naiz. Altua, jatorra, neska guztien idoloa, eta gainera tren makinaria naiz. Badakit. Zu Txiribiton zara, bai. Zu tontoa zara. Txiribiton ez da guapoa, ez da jatorra, eta gainera ez da munduko makinarik sexiena. Nola esan daiteke? Berriro, amolio. Berriro. Haze genio txarra duen Pepillo, baina tira, berriro hasiko gara, bueltak ematen, Txiribiton. Bat. Bi. Eta hiru. Eta nor zarazu? Ara,
Neska naiz. Txikia, polita, Baitare. alaia, eta hip-hopa asko gustatzen zait. Zu, txiribiton zara! Zetema duen, Inusetia zara. Txiribiton ez da neska, ez da txikia, ez da polita. Eta intzinako rock'n'rolla gustatzen zaio. Hala da. Misifo! Berri hasiko gara, Bai. Eta gogoan izan, Supermirritxun nigarria ere, Jolasean apuntatuta dagoela. Eta txiribiton! Ea, bueltak berriro, txiribiton. Bat! Bi! Eta hiru! Eta zu nortzara. Hile kiskurra daukat. Preziosua naiz. Eta moñoñoa. Eta mirri dut izena. Igual pasatu naiz. Ostras, uste dut badakidala nortzaren. Zu, txiribiton zara! Bai. Raxe visto, kokolo, momolo, osolo, txotxolo, supermirri, eta txibiton potolon elkarrekin nahastea. Bo! Ez da harritzen. Tira, Mr. Wolf. Orain, bi bakarri gelditzen gara. Txirri eta txiribiton. Nahiko erreza, 50-50, Bai. Beraz, bueltak ematen, txiribiton. Txirri eta txiribiton. Txirri eta... Eta hiru! Bai. Eta zu nortzara. Asmatu? Bai, uste dut badakidala nortzaren. Horrek esan nahi du, nire talentua eta bere ala nabaritu dituzula, ezta? Bai. Txorillo horteroak erabiltzen dituzu. Horteroa ez, primoroso. Bai. Eta, belarri gorriak dituzu. Bai, ala diote. Eta plasta mortalak sartzen dituzu. Tira, batzutan nire etorri intelektuala domatzea zaila izaten da, baina tira. Uste dut badakidala nortzaren, argi dago. Ea? Txiribiton! Baina, zeapoto utxa, ni txiribiton, baina, nire jolaz zoragarria erabat zapuztu du, otxo ergela, ergela, lena, zeapoto, ni txiribiton. Txiribiton, pomposo, nun zaude. Txiribiton. Oi. Jolaztea gustatzen zaizu, txiribiton. Bai, hemen malkurtuko nahi txiribiton, bai. Txiribiton! Eta 8 horren arteko harremana konpondu barko ditu berela, txiribiton? Horixe, txora eginda daukake, azkenean, berarekin eskondu beharko do, edo bestela, adoptatu. Tira, arrazoi du txiribiton. Begira, maitasun asuntoak utzi ditiagun alde batera, eta kanta dezagun kanta polit eta alai bat. Adibidez, Bart, nonote nintzen ni? Bart, nonote nintzen ni? Baionara joan zinen. Zertara?
Festetan ondo pasatzera. Egunez musika ugari, zezen suzkoa nabari, soinu eta txispaz dantzari. Bartnan noten nintzen ni, Bilbora joan zinen, zertara? aste nagusia ospatzera. Ai Mariaia hor dator, gora besorta zangoak, hau da musika zoroa. Bartnan noten nintzen ni, Donostira joan zinen, zertara? danborra da jotzera. Sukaldariak bazan, hasi gau ez tarrapatan, egunaz jotaketan zan. Bartnon noten nintzen ni, Maulera joan zinen, zertara? maskara dantza egitera. Aniz jauzia intzindarik, oiuka buhame hori, txorrotxa goiti kantari. Bartnon noten nintzen ni, Gasteizera joan zinen, zertara? Blankaren festak ikustera. Zeledoni ongietorri, blusekin algaran jarri, gautagunez irri eta irri. Bartnon noten nintzen ni, Iruñeran joan zinen, zertara? San Ferminetan goxatzera. Festa bezperean riau-riau, zezenak harrapatuko hau, gora txarangarrikitirrau! Bartnon noten nintzen ni, Joan zinen festetara. Era completo. Pepillo. Oso dor. Ikusi dira. Begira. Haupa, txirri. Haupa, txirri. Salchicha, potoloa. Ole. Eta orain begira. Salchicha egalaria. Haupa, txirri. Gure txanda. Prest. Primeran. Afu. Ea. Ai, txin. Tira. One, Ea, two, Kaixo. Nik ere bai. Begira.
Ospa, Mr. Wolf. Orain bere txanda. Begira. Estari berarria! Kaixo. Nik ere bai. Bai, begira. Pepillo. Mesedez, erreparatu artelan finari. Zintzarria joarea! Orain gure txanda. Gure txanda. Txanda. Bat, eta bi. Kaixo. Nik ere bai. Ara, Mr. Wolf. Aire. Tira. Nahi eta ezin. Matixaren txanda. Matisa. Orain, Txatxan. Burruntzalia. Eta txatxan. Hola. Matisa. Gure txanda. Zuek. Nik ere dauka. Bati eta rau. Lapiko sinfonia. Ez dago kategoriarik, ez dago. Txiribitonen momentua. Aupa. Karrakeo nagusia. Txiribiton. Gure txanda.
Triki-traka, triki-trot, triki-traka, triki-trot, triki-traka, triki-trot, triki-traka, triki-trot, triki-traka. Jope. Aitzak, Ja? Itxego? aitzak. Hala. Alde. Mirri! Janna! Txiribiton! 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 Bai, txiribiton, bai. Amaitu duk hirugarren mundu gerra. Bai, eta barainen bertan laugarren mundu gerra hasi baino lehenago, baizpa ere, kantu polit bat egingo dugu. Ba, horixe, adibidez, Paristik natorren... Artista bat naiz ni. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, biolina nik jotzen dut. tiriri, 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 tiriri. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, turutanik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere, txindatanik jotzen dut. txindata, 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 txinda, txinda, txindata.
Amaitu dira tontakeriak geltoki honetan. Kargu berri bat asmatu dut geltokiko zaindaria, bai. Eta kargua nik asmatu dudanez, ni izango naiz geltokiko zaindaria. Ze txorrada, Bueno. Nahi duzue zerbait zaintzea? Ez dakit, urrezko belarritakoren batzuk, karteraren bat zaintzea nahi duzue, ez duzue nahi. Bueno, lasai, beste norbait engainatuko dut, seguru. Zaindari prestua, zaindu ondo zure burua. Kakazarra, beti berdin, beti berdin. Ai. Bueno. Ea. Benetan ez duzue ezer zaintzerik nahi, Ez duzue hola diru pixka bat izango duzue, eman niri dirua eta zainduko dizuet oso gustura, Ez? Bale hor konpon. Bai, osondo, bai. Nik burua zaindu beharko dut, baina beste batzuk hobedute ipurdia ondo gorde. Bai. Monsieur, jakin dugunez, zuzara geltokiko zaindari berria, ez da? Hori. Bai. Zaindari zorrotza, oso zorrotza. Eta zaindaria baldin maiz, nork zainduko du zaindaria? Hori. Beno, taldeko txotxoloena zu zarela kontutan hartuta, zuk zainduko nauzu kakanarru. Zaindaria. Osondo. Bueno, aizu. Zaindaria baldin badaukagu, eta zaindaria baldin badaukagu, ze kristo falta zaigu orain. Oso raza, zaindariak zaintzen duen, zaindariak zaindu behar duen gauza hori alegia, Ni nola nahi zaindaria, zaindari bat egongo da, eta zaindari horrek behar du zaindari izateko zer zaindua izan, ulertzen, joperaz, politikoen antzera izan. Noski, bingo, entzun diozue artista honi, Bueno, ekarri zuen altxorrik preziatuenak, eta guk biok vigilatuko ditugu, Zaindari prestua eta zaindariaren zaindari nagusi
eta kodiziatua. Hona hemen Txantrea futbol taldearekin irabazitako urrezko baloia. Ondo zaindu, Ondo zaindu. Vale, Ronaldinho, bai. Wow! Txiribiton! Urrezko pilotak! Eta nork eman dizkik, ba? Ja? Hala! Kontxo, Txiribiton Nadal! Oso na! Ara! Urrezko txampon hauek, nire aitona piratak eman zizkion nire aita bukaneroari. Eta nire aita bukaneroak eman zizkidan niri Pepito filibusteroari. Eta nik Pepito filibusteroak altxorre derrau hemen utziko dut zuek ondo zaintzeko. Tira. Altxorra? Hore, zaituko dik, Bera, nik zaintaria zaituko dira. Okerrena du, ni zainduko nagoenik, ez dago la inor. Seguranza privatua kontatatu beharko diagu. Tira. Ba, ni pobrea naiz. Oso pobrea. Eta ez daukate zer baliozkonik. Baina, globo batzuk erosi ditut, eta urre kolorez pintatu ditut. Ez aldira moñoñoak. Ala, ondo zaitu, Bai, begirik heldu gabe, ya lo creo. Mira, ondo zaindu. Gero arte. Bai, agur, bai, oso ondo. Bueno, Aizue, lan zaila jarri digute, Beraz, kontu zibil beharko dugu, Zuek zerbait arrarorik ikusten baduzue, abisatu, Argi dago? Bai, deitu, mirri. Bueno, ba... Lo. Nik zaindaria zaindu behar baitu. Lo. Bueno, bai. Ja, la. Joder. Zehaztuna, badakit. Begiratu honi, zuzenean. Tik-tak. Oi. Ze politak txirriren urrezko baloiak. Begira, nola zaintzen ditudan. Iaba! Eta iaba! Oi! Txiribiton Nadalen urrezko pilotak. Zainduko ditut. Zainduko ditut, bai ala ez. Bai, ba ez ditut zainduko. Opa! Eta Gertatzen da? Gertatu da? Ja. Zopelas! Txirriren urrezko baleiak desagertu egin dira! Bai. Eta Txiribiton Nadalen urrezko pilotak ere bai zepena. Wow! Ez
esfumatu egin dira. Hau hekatombea da. Bueno, ez kezkatu, ze ni naiz geltokiko zaindaria. Egia, Ni zaindaria naiz. Eta zaindaria perfectamente dago. No problem. Ederki, mira, orduan, zerbait fundamentala ikusten bali moduzuari dela gertatzen, abisatu, Ni begira da xorrotzez, begiratuko du dena. Ea. Stop. Neuk autohipnotizatu egingo naiz. Ahí bala. Pepito, pirata, bukanero eta filibusteroak sekulako altxorra dauka hemen. Nahi dituzue urrezko txamponak? Bai. Tali! Eta tali urrezko txamponak! Eta tali urrezko txamponak! Ahí bala. Matisa inusentearen urrezko globoak gezurretakoak dira. De pegote ez dute zertarako balio. Ea. Xertatzen da. Jopilas, filibusteroa bankarrotan dago! Begira! Ez duzu sinistuko, baina Matixaren urrezko globoak ere esfumatu egin dira. Plop! Kuadrilla! Non dira ni urrezko baloiak? Eta pilotak? Badakizue, aspaldi hontan krisi larrian gaudela ezta? Zuen gana heldu da krisia eta orain bat ere gabe geratu zarete. Miserian zaudete, larru gorritan, en pelotas! Eta pirata, bukanero eta filibusteroen altxorra? Kaput! Eta nire globo moñoñoak? Begira, zure globo moñoñoak batzuk birri eta besteak porrotu. Banza! Injustizia ez dago eskubiderik. Jopelas eta matelas. Errua zaindariarena izan du. Zaindariarena eta zaindariarena. Alegia, irea. Zaindaria ez dualako behar bezala zaindu. Hori da.
dimititu iten diat. Akabo, egin hau gehiago izango zaindariaren zaindaria. Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Le vainipa poble fi, le canel pour le moiselle, aussi trompo le garçon da fairon linda fairon don. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai.